Abuztuak 26 ditu gaur, barakaldarrak sexu erasoak gaitzesteko kalean ikusi ditu. Larunbat gauean eta etxerako bidean emakume bat ustez bortxatzen saiatu zen 28 urteko gizona ertzaintzak bart atxilotu zuen. Trapagaranen izan zen atxiloketa hori, eta aurretik ere bazuen salaketa bat sexu abusuena. Barakaldon eraso sexisten aurka arratsaldean egin duten elkarretaratzea da. Izan ere, larunbat gauean eta etxerako bidean emakume bat ustez bortxatzen saiatu zen 28 urteko gizon bat. Ertzaintzak atxilotu zuen bart Trapagaranen gizon hori. Atxilotutako gizon hau ezaguna zen poliziarentzat, aurrekariak zituen sexu abusuengatik. Asier Sánchez. Bai, ustezko erasotzailea ikerketapean dago beste kasu batengatik, apirilean Barakaldon emakume bati ukituak egiteagatik. Azkenengo salaketa larun batean izan zen Megapark inguruan zubi batean gertatu zen guztia. Ustezko erasotzailea emakume bat bortzatzen saiatu zen, emakumea oihuka hasi zen eta elkar joka hasi ziren. Azkenean erasotzaileak emakumeari aldapan bera bota zion. Oihuei esker auzotar batek dena entzun zuen eta laguntza ematera hurbildu zen. Erasotzaileak ihes egin zuen. Gaur epailearen aurretik pasatu da, baina bihar arte ez dugu jakingo zein izango den bere erabakia. Gaur arratsaldean izan den kontzentrazioan neurri zorrotzak eskatu dituzte erasotzaileen kontra. Talde feminista bezala ez dugu uste sistema judiziala dela bide onena. Sistema horrek ez gaituelako babesten ere. Gure partez autodefentsa feministaren autu eta irmoa hartzen dugu.